Denbora asko pasa da, baina gaur bueltan gaude eta albiste txar batekin zer Realak galdu egin du, ez? Ez genuke nahi horrela hasi, baina gaurkoan taldeak erakutsi diguna ez da izan itxapleroak botatzeko modukoa, Markel. Bai, goguakin hartzen genuen gaurko eguna, ze azkenean, bueltan gaude, gure partetik zorionak geraltzale guztioi, Sevillako partidan gaitxik, Sevi aurreko partida, eta ez gaurkoa noski, nik uste Realak horritzi zuala bai sorte guztia, eta geratzen zan gainontzeko indar guztiak, ez? Ikusten dugu hortik aurrera bai Getaferen kontra, bai Rayoren kontra eta gaurko gunean, guztizko beste Real bat ikusi dugula, gogori gabe, eta nik uste ez dakite fakturaren bat pasaduan Realak partida horita gero, baina behintzat gaurko lehenengo zatia, azteko modukoa izan da. Bagenekien, koparen garaipen horrek faktura pasa alziola Realari, eta hala izan da, azkeneko asteetan, ze Real guztiz desberdin bat ikusi dugu, ez? Gaurkoan, izan ere, Sevillak bazekien zer zegoen jokoan, asko zegoen jokoan Sevillako jokalarientzat eta Sevillako klubarentzat, baina Realak kontziente izan da nora zioan eta nor zeukan aurrean, ez du horrela hartu partida eta lehenengo zatian nabari izan da batez ere, ez? Hasierako minutuak frenetikoak izan dira, Sevilla energia handiz sartu da partidara, eta Reala zertxo bait motelago ikusi dugu, agian presio gabe, baina beraiek zuten motivazio hori gabe ere. Eta ikusita lehenengo amaikakoan ikuste harritzekoa dala, ez? Ikusten dugu Reala bere galako amaikakoarekin atera dala. Egisa da eta asko harritxu nago ikustia Pablo Marin eskerrian eta Barrenetxea eskuinan, ez? Normalian Guedesekin ikusten genuen nola Marin orokorrian eskuinera tore geisten zan eta Guedes eskerre gal horretan mantentzen zan. Baina nik uste ikusita aurrean bi lateralak bai Carmona eta bai Suazo, Mataratzuk ikusten zuela pizkatxo bat fuertio Carmona, eta horgaitxik erabaki duala Barrenetxea eskuinan mantentzia. Eta guztiz ere nik uste gure gaurko zelai erdisa, oso motel, oso flojo ibili dela, eta bai Agumek eta bai Neman Jagudelek nahi dutena egin dute. Bai, nik uste dut agian Pablo Marinekin saiatu dena egiten Matarazzo izan dela, Guedes replikatzea, ez? Hau da, azken asteetan bai ikusi dugula Barrenetxea eskuminetik Guedesekin batera, baina oraindik Pablo Marin ez geneukan ikusita profil horretan, eta hori saiatu dela egiten. Partidaren gidoiak ez dio lagundu Marini, nik uste nahiko deseroso ikusi dugula gaurkoan, eta partidako gidoiak ez dio Realari utzi edo ez dio Realari lagundu protagonista izaten baloiarekin, ez? Batez ere lehen zatian ikusi dugu Sevillaren erritmo altuak eraman duela Reala akats batzuk egitera batez ere baloiaren irteeran, eta ondoren pixka bat zelaiaren 3 laurdenetara iristerakoan ez dela batere fin aritu Reala, eta hor jokalari batzuk, izan ere Oiartzabalen eguna nahiko beltza izan da, pixka bat atzen da ikusi ditugu. Bai, eta termometro bezala askotan aipatzen dugu, Turrientesen kasu Realarentzat oso erabilgarria dela, ez? Azkenean Turrientesek ondo jokatzen duanean, Realak ere maitzonak ateatzen ditu, eta gaurkoan ere ikusten badugu Barreneren datu garantzitsuenetako bat, 9 irregate zaiak erain ditu, eta 2 soiek atera zaizki ondo. Hortaz, nik uste gaurko gunean Marin ikusita eta Oiartzabal ikusita, Barrenetxea ere zala beste Realarentzat erasoetako argudioetako bat, eta alde horretatik nik uste egin duala. Beste datu bat oso ezaguragarria lehenengo zatixan, izan da, Sevillak 15 jaurtiketa egin dituela, eta Realak bakarrak. Horrek ere, erakusten digu, bakoitzaren xedea zein zan lehenengo zati honetan, ez? Nik uste dut hori agindu garbi bat izan dela entrenatzaileak eman duena, edozein baloi hor area ertzean, jaurti Remiroren atera, eta alaxe egin du Sevillak. Nik uste dut, beraien motivazio extra horrek pixka bat prezipitatzera eraman dituela Sevillako jokalariak, eta hori, badidez jaurtiketetan ikusi dugu, ez? Jaurtiketa agian gehiegi izan dira lehenengo zatian, baina bigarren zatirako ondo etorri zaie, hasi eta berehala Alexisen aldaketa horrekin gola lortu dute, eta gero egia zan, eta honek harritu nau, nahiko ondo defendatu dute, hau da, ez dut Sevilla oso deseroso ikusi, edo Reala
gehiegi hurbiltzen Sevillaren areara, baizik eta nik uste dut atzera pauso logiko bat eman dutela, eta hor Reala protagonista ikusi denean baloiarekin eta ideiak falta zitzaizkionean, ezin izan du agian min hori eman berdinketa lortzeko. Bai, lehenengo zati horretan batez ere posesioa nahiko parekatxo izan da, 53 eta 57 Sevillarentzat. Ikusten genuen batez ere Sevillaren posesio hori Realaren zelaian zala, eta Realaren posesioa baloia ateratzeko bastakit aukera guzti horiek izan ziala eta ez zuten lortzen. Azkenean gaur ikusi da bai Soler, bai Gorrotxa eta bai Turrientesen partetik ez dela konexiorik existitu, gero ere kontuan izan behar dugu, Oiartzalen partida ez dela guztizona izan, hortaz, egun kaskar bat edo nork izan dezake, baina gaurko gunean dana gurutza atera da, eta horrek ahalbidetu du batez ere lehenengo jokaldi horietako batian, Alexis Sánchezen gola etortzia, naiz eta Realak bigarren zati horretan zenbait aldaketa eta nik uste beharrezkoak egin izan. Bai, hasieratik ikusi dugu deseroso Reala, Sevillak presio nahiko ona egin du, eta ondoren baloiarekin ere eduki oso mingarria izan da partida osoan zehar Aranbururentzat batez ere, Aranburuk txartel horia ikusi du lehen zatian, eta horrek pixka bat bere lana baldintzatu du, baina hala ere, Sevillak erasoan mina egiteko erramintak zituen, eta hori gehiegirik ere ez duela egin, ez? Baina baloi frontal horiek are hartzean, txaletatzar, zalantzat ikusi dugu gaur, Jon Martin ere pixka bat gehiago sufritzen. Nik uste dut Sevilla kontziente zela gaurko partidua hilala bizikoa zela, horrela atera da zelaira, eta Realak horrela ez du hartu, eta hori markagailuan ikusi da islatuta. Albiste onak nabarmendu ditzakegu, gaurkoan ez asko. Wesleyrek minutuak izan ditu, Jangel Herrerak minutuak izan ditu, hau da, orain arte ikusi ez ditugun jokalariek, minutu batzuk izan dituzte, baina sentsazio orokorra nahiko kaskarra izan da, eta nahiko kaskarra izaten jarraitzen du kopa irabazi genuenetik. Bai, ikusten da batez ere gureatzeko linea oso zaurgarria dela, eta nik uste ez da bai da, lau partidak geratzen dira ustot hemendik aurrera, atezainaren kontua da. Gaurko gunean, Remirok lau geldialdi egin ditu, egisa da laurak edo horietatik 3 lehen aipatu dituzun areaz kanpoko jaurtik eta horietatik etorri direla, meazke orokorrian hemen partidaren osoan zehar minus 0,7 gol ekidin ditu, eta honekin batera aipatzekoa da ere, ligako gol gitxien ekidin dituen atezaina dela. Osea, 20. Ikusita Marrerok erakutzitako maila kopan, ez dakit datorren denboraldi begira beharrezkoa danala ez, baina nik uste minutuiek merezi dituela Marrerok, eta kontuan hartzeko beste kontu bat. Momentu honetan, Reala ustot 9. postuan dagoela, bai, 9. postuan 53 punturekin, UEFA-ko postua, 5. postu hori momentu honetan 10 puntutara dago, osea, zinezkoa da. Baina, azkenean postu bat goro edo postu bat berago geratzia, dirua da, eta datorren urteko Europako sailkapen hori ikusita, nik uste diru hori oso ondo datorkiola Realari eta kontuan hartzeko kontua da, ze denboraldia ez da maitu oraindik. Bai, lehenik eta behin, Reala matematikoki ez dago salbatuta. Hori azteko. Beharko litzateke Reala bigarren mailara jaisteko, baina oraindik matematikoki Reala ez da lehen mailako taldea, izan duguna, oso zaila da zerbait arraroa gertatzea, baina aukera hor dago. Gero, zuk aipatu duzuna, diru kontua, postu bat gorago, postu bat behiago, desberdintasuna dago, eta desberdintasun horrek zure almena marka dezake adibidez fitxaketak egiteko orduan, udako merkatuan, eta 3. Nik uste dut inoiz baino biziago dagoela atezainaren eztabaida, kopako final hori izan zen agian mugarria, baina orain Remiroren azken jardunaldiak ikusita, gaur ere golean iruditu zaigu pixka bat gehiago egin zezakeela, eta ikusita orain mundiala datorrela, eta Remiro mundial gabe geratu aldela, eztabaida hori nik uste dut inoiz baino biziago dagoela, eta izango dugula denbora nahikoa horri buruz hitz egiteko. Gaurkoan beste gauza handirik ez dago, nabarmentzeko, azkenean Realak bere burua ia oporretan ikusten du, guk oraindik ez, eta ni oraindik ez nagola zai, baina sentsazioa jokalariena hori da.
Eta nik uste oso isilpean geratu dana, Brais Mendezen kontua dela, ez? Ikusten du bigarren zati honetan Realak erasotzia bihar duala, Wesley ateratzen du Matarazzok, Jangel Herrera zela erdi horretarako, Kuba ateratzen da, Horri Oskarson ere, eta Brais Mendez beste behin ere, eta ez dakit zenbat partida daraman Braisek jokatu gabe, baina guztiz desagertuta dago, eta ez da lesionatuta dagoelako, baizik eta Matarazzok ez duelako berakin kontatzen. Orduan, horrek ere, udarako beste ate bat ireki dezake, zezake. Braisen ibilbidea amaitutzat ematen dugu Realean, azken asteetako erabakiak kontuan izanik, eta ez da gai berria, baina gai garrantzitsua da, ze orain arte Galiziarra jokalari garrantzitsua izan da Realarentzat, eta Realak izan dituen entrenatzaileentzat. Orduan, gaurkoan bueltan gaude aste batzuen ondoren, ez da espero genuen buelta porrot batekin, baina Realako pako txapelduna da, hau errepikatu behar da, eta gogorarazi behar da noizean behin. Reala orain momentuan 9. postuan dago, eta espero du hemendik denboraldi bukaerara marka hori hobetzea, eta esan dakoa, 4 partida geratzen dira, eta hemen egongo gara kontatzeko. Bai, espero dut hemendik aurrera koparen kontua gilegitan errepikatu behar ez izana, Realaren partida kaskarengatik. Baina momentuz, mugabidian larun batean dakau Betizen kontrako partida, anoetan, partida polita Betis anoetan jasotzia, hortaz gaueko 9:00, ordutegi ona, segurazki anoeta beterik ikusiko dugu, eta nik uste giro paregabea izango dugu anoetako larun bateko gau horretan. Gero dugu bat.